Ramiro González Arabako aldun nagusiak 4 urteko epea ezarri du Trebiñu Araban integratzeko. Halaxe jakinarazi du ostegun honetan lurraldeko batzar nagusietan EAJ eta EH Bilduren galderei erantzunez. Bi alderdiek Burgoseko gobernuak jarrera inmobilista duela deitoratu dute, nahiz eta iraganean foru gobernuarekin hitzarmena sinatu izan Trebiñuren inguruan. Dokumentu hau aurten irauniko da, baina Gonzálezek bertan adostutakoa luzatzeko intentzioa duela plazaratu du. Besteak beste, Arabako aldundiak Trebiñun hainbat zerbitzu eskaintzea ahalbidetzen du akordioak. Hala ere, 4 urtean eremua ofizialki Araban txertatuta egotea da aldun nagusiaren helburua. Jose Ramon Bengoetxea EHUko errektoreak eta Juan Ignacio Pérez Iglesias Jaurlaritzako Unibertsitateko sailburuak bilera pribatuak egingo dituzte. Halaxe jakinarazi du sailburuak ostegun honetan, bi erakunden arteko harremana berbideratzea hizpide izanik. Izan ere, azken egunetan tentsioa izan da nagusi, Bengoetxeak pasaden astean Jaurlaritzako aurrekontuak kritikatu ostean, bertan islatutakoak unibertsitatearen geldialdia suposatuko lukeela adierazi zuelarik. Sailburuak unibertsitatea arma politiko gisa ez erabiltzeko erantzun zion. Oraindik ez dute zehaztu noiz bilduko diren biak, baina hala ere, Bengoetxeak agerraldi egingo du Gasteizko Legebiltzarrean datorren azaroaren 19. Europako Batzordeak 2025erako AHT-aren lotunea Euskal Herrian egina egotearen nahia azaleratu du. Izan ere, ordurako Paris, Madrid eta Lisboa abiadura handiko egituraren bitartez elkarren artean konektaturik egotea du helburu, eta horretarako ezinbestekoa dute Euskal Y-koa. Imanol Pradales Jaurlaritzako lehendakariak adierazpenon bultzada politikoa txalotu du, baina plangintzan aurrera egitea ere eskatu du. Gabon guztioi eta ongi etorri azaroaren 6ko albistegira. Datorren azaroaren 17an Tolosako auzitegian deklaratuko du Xuar Pazosek ertzaintzaren foan pilotakada batek zaurituriko gazteak. 2024ko otsailaren 13an inauterietan izandako istiluetan jaurtiriko pilotakada batek begian zauritu zuen Pazos. Xuar Pazosek deklaratu egingo du azaroaren 17an ertzainek aurpegian zauritu osteko auziarengatik. Iazko Tolosako inauterietan ertzaintzak Xuar Pazosi Bilabonako 16 urteko gazte bati aurpegia zauritu zion foan pilota bat jaurti ostean. 15 puntu jarri zizkioten eskuineko begiaren kanpoaldean, baina alde horretako ikusmena guztiz galdu zuen. Operatiboaren ardunadunak eta pilota jaurti zuen ertzainak Tolosako epaitegian deklaratu zuten 2024ko azaroan, baina ez zuten gazteari eragindako inpaktua aipatu eta haien eginkizunak bete zituztela argudiatu zuten. Horrela, epaileak espedientea artxibatu zuen, Xuarri deklaraziorik hartu gabe. Orain, Gipuzkoako probintzia auzitegiak auzia berri zabaltzea agindu du defentsak eskatuta. Xuar deklaratzera deitu dute azaroaren 17an Tolosako epaitegian. Gaztea ez da, baina hitz egingo duen bakarra izango, han zeudenen lekukotzak ere hartuko baitituzte. Pazosi babesa adierazteko Xuar herri plataformak mobilizazioa antolatu du Tolosako auzitegiaren aurrean azaroaren 17an goizeko 10:00. BDZ eta Nafarroak protesta egin du asteazken honetan Iruñean Israelgo estatuko kirolarien parte hartzea salatzeko Nafarroarenan ospatzen ari den munduko trampolin txapelketan. BDZ eta Nafarroak protesta egin du asteazken honetan Israelgo estatuko kirolarien parte hartzea salatzeko, Iruñeko Nafarroarenan ospatzen ari den munduko trampolin txapelketan.
Dozenaka pertsona bildu dira kirol esparruaren aurrean. Israel munduko kiroletik kanpo, Nafarroako gobernua konplize zioen pankarta zeramatela. Lehiaketa hasi baino minutu batzuk lehenago. Manifestariek adierazi dutenez, mobilizazioak agerian utzi nahi zuen, kolektiboak duela 7 hamarkada baino gehiagotik, Palestinako herria zapaltzen duen erregimen koloniala eta apartheid erregimena normalizatzeko estrategia israeldarra arbuiatzen zuela. Polizia lerro handi batek pabiloia inguratu eta kontzentrazioa Nafarro arenako atean egitea eragotzi du. Manifestariei kalean bestaldetik protesta egiten utziz. Barnealdean, Israelen parte hartzea ia oharkabean igaro da, eta ez da istilu publikorik izan, ez da protestarik ere, bere banderaren inaugurazioan edo agerpenean. Komunikatu baten bidez, BDZ eta Nafarroak, nazioarteko ebazpenak eta epaiak ez betetzea leporatu dio Nafarroako gobernuari. Kirolari Israeldarren parte hartzea baimentzean eta Israelekin dituen harreman politiko, ekonomiko, kultural eta kirol harreman guztiak hausteko eskatu du. Gainera, kolektiboak Euskal Herritarrei dei egin die kirol boikota, desinbertsioa eta zigorrak areagotzeko. Halaber, ez dute baztertu pabiloiaren barruan ekintza gehiago egiten jarraitzea, baina ez dute zeintzuk zehaztu. Gasteizko Aran auzoan errefuxiatuak artatzeko martxan jarri nahi duten zentroak zeresan eragindu azken garaietan. 2023an iragarri zuten ireki behar zutela eta gaur arte alderdi eta herritarrek emandako iritziak ez dira gutxi izan. Gasteizko Arana auzoan errefuxiatuak artatzeko martxan jarri nahi duten zentroak zerresana eragindu azken urteetan. Zehazki 2023an iragarri zuen lehenbizikoz Gorka Urtaranek gizarte politiken saileko foru diputatuak zentroak 350 toki izango zituela. Gunea eraiki nahi den horretan lehen Arana mediku zentroa zegoen. Horren ostean alderdi politikoek berehala helarazi zituzten euren iritziak. Hasieratik alderdi popularrak ohartarazi zuen horrelako gune batek gizarte zerbitzuak kolapsatuko zituela. Elkarrekin PSE eta EH Bilduk berri zentro txikiagoen alde egin zuten eta EAJak azaldu zuen horrelako makrozentro batek Euskal Autonomia Erkidegoko hartatzeko moduarekin talka egiten zuela. Gauzak horrela alderdi popularrak hiriburuko Andra Maria Zuriaren plazan zentroa geldiarazteko sinadura bilketa antolatu du aurtengo udan eta 8.000 baino gehiago batu ditu. Arabako batzar nagusietan mozioa ere aurkeztu du, baina batzar nagusiek atzera bota dute. Auzoko herritarrak ere zentroaren kontra kokatu ziren. Deniz Itxaso Jaurlaritzako etxebizitza sailburuarekin batzartu ziren eta bertan argi eta garbi adierazi zuten ez zeudela jendea Euskal Autonomia Erkidegora etortzearen aurka, baizik eta Aranara etortzearen kontra. Horri erantzunez Deniz Itxasok azaldu zuen horrelako zentroak ez direla hirietako toki isolatuetan jarri behar. Aranako mediku zentro zaharra eraberritzeko obrak 2024an hasi ziren eta hoiekin batera zentroaren kontrako kritikak areagotu ere. Aranatarrek errefuxiatuak hartatzeko gunea jarri beharrean egoitza geriatriko baten behar aldarrikatu zuten. Babestu Araba eta 7. Alaba elkarteko buruak nagusientzako egoitzen alde egin zuen, adieraziz hirian pribatuak baino ez daude eta horregatik egoitza txiki eta publiko bat sortzea beharrezkoa dela. Beraz, oroa herritar zein alderdi politiko gehienak errefuxiatuentzako zentroaren kontra kokatu dira. Batzuk makrozentro delako hoietan ematen den hartatzeko modua ez dela egokia esanez. Beste batzuk aldiz, horrelako gune batek auzotarren segurtasuna arriskuan jar dezakela argudiatuz. Bertan biziko liratekeen pertsona migratuengatik. Horren harira Gasteizan Hitza elkarteak hiriburura etor litezken errefuxiatuak kriminalizatzea deitoratu du eta harrera zentroaren harira sortu den gorrotoa bultzatzeko kanpainak amaitu beharko liratekeela adierazi dute. Elkarteko kideek salatu dute azken aldian areagotu egin direla errefuxiatuenganako eta migratzaienganako argudio eta beldurrak. Ildo beretik ongi etorri errefuxiatuak Araba, zentroaren irekiaren harira sortutako diskurtso arrazista eta xenofoboak salatu ditu. Jakinarazi dutenez, bizilagunen postontzietara hoiek elikatzen dituzten panfletoak heldu dira. Kontuak kontu aurtengo irailean Gasteizko alkate den Maider Etxebarriak gizarteratze, gizarte segurantza eta migrazioa ministerioari eskatu zion zentroaren toki kopurua 350etik 200era murriztea. Horrekin batera alkateak proposatu zuen Aranako gune horretan egongo diren kirol instalazioak, liburutegia eta gizarte gunea Arabarren eskura egotea.
Aurretik azaldu moduan, azaroan jakinarazi du alkateak errefusiatuak artatzeko zentroak 200 toki izango dituela eta horren bestez makrozentro izateari utziko diola. Era berean azpimarratu du ez dela gaizkilentzako toki bat, ultraeskuindarren eta euren diskurtsoa erosi duten alderdiek sinestarazi nahi duten bezala. Une honetan beraz, Alderdi Popularra, Vox eta EAJ dira irekieraren aurka agertu diren bakarrak. Errefusiatuentzako zentroa izango dena 15 urtez itxita egon da. 1977 urtera arte mediku eta amatasun klinika gisa erabili zen, eta ondoren 2011 arte egoitza publiko bat izan zen. Tokia eraberritzeko 16 milioi euroko inbertsioa egingo da. Pasaden urtean, 522 aldiz jarri zuten martxan bullyingaren aurkako protokoloa Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, 2023an, baina 374 aldiz gehiago. Halaxe jakinarazi du ostegun honetan Jaurlaritzako Hezkuntza Sailak ohar baten bidez. Begoña Pedrosa buru duen arloaren arabera, 2024an izapidetutako prozesuen 23%k eskola jazarpenari egiten zioten erreferentzia. Pasaden ikasturtean 2023an baina 374 kasu gehiago hauteman izana, sentsibilizazio handiagoa, detekzio goiztiar gehiago eta hezkuntza komunitatearen konfiantza handia islatzen duten prozeduretan oinarrituta dagoela azpimarratu du Hezkuntza Sailak. Lab sindikatuak ostegun honetan salatu du Bilbon, Donostian, Gasteizen eta Iruñan negoziatzen ari diren aurrekontuetan ez dagoela zaintza sistemak behar duen aldaketa bultzatzeko neurririk. Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan izan dira mobilizazioak. Aurrekontuetan zaintzak eskatzen duen eraldaketarako neurriak ez direla Hego Euskal Herriko hiriburutan jaso, salatu du Labek gaur Nafarroko jauregiaren aurrean egin duen agerraldian. Bestalde, publifikaziorantzko eta langileen ekiparazioaren aldeko urratsak eta konpromisoak eskatu dizkie sindikatuak gobernuei eta aldundiei. Lab sindikatuak Hego Euskal Herriko hiriburuetan negoziatzen ari diren aurrekontuetan zaintza sistemak behar duen aldaketa bultzatzeko neurririk ez dagoela salatu du ostegun honetan. Iruñan egindako elkarretaratzean, Labek Hego Euskal Herrian aldi berean antolatutako 4 mobilizazioetako bat, sindikatuak kontu publikoek privatizazioaren eta zainketen inguruko negozioaren alde egiten jarraitzen dutela kritikatu du. Lab sindikatutik gaur hemen elkartu gara komentatzeko Nafar gobernuak zaintza sistema publiko komunitario-erantzko norabidea hartu beharko lukeela aurrekontu honetan, hauetan apostu politiko bat egiteko, bai ratioen hobekuntza bat egin dezaten, eta Zaharregoitzen Arabako eta Nafarroako lan hitzarmenei bultzada definitibo bat ematen. Baita eskatzen dugu ekiparazio eta publifikazio prozesuak hastea, zaintza sistema publiko privatizatuetako sektore guztietan, bai eskuhartze sozialean, desgaitasunean, etxeko langileen sektorean, Zaharregoitzetan, enplegu zentro bereziak, dena publikotik kudeatzeko apostua egin dezatela. Labek gogorarazi du zaintza gizarte ongizatearen funtsesko zutabea direla, eta salatu du egungo politikek esplotazioa bultzatzen dutela. Batez ere, emakume migratuen eta arrazializatuen esplotazioa. Horregatik, erakunde sindikalak, ausardia eta konpromisoa eskatzen dien Nafarroko erakundei logika privatizatzailea usteko eta diru partida zehatzak publiko bihurtzeko eta lan baldintzak hobetzeko. Azpimarratu dute beraz publikotasunaren eta baldintzen hobekuntzaren aldeko apustu sendo batek bakarrik ahalbidetuko duela benetako aldaketa bat, zainketak zentroan jarri eta kalitatea bermatuko dutena. Donostiako Sant Telmo Museoak erakusketa berria du ikusgai apirilera bitarte. Amazoniak antzinako etorkizuna izena du eta lurraldearen, hirien eta Amazoniako komunitate indigenen aberastasun natural eta kultural izugarrian murgiltzen gaitu. Planetaren etorkizunerako funtsezkoa den eskualde baten artea, pentsamendua eta eragin ekologiko izugarria ezagutzeko. Bertan izan da Udane Arbeo berri emailea. Sant Telmo Museoan ikusgai da Amazoniak antzinako etorkizuna erakusketa Bartzelonako Kultura Garaikidaren zentroak ekoitzia eta Amazoniako bertako ahotsekin osatu dute. Amazoniaren errealitate gordina erakusten du kontzientzia pizteko aukera paregabea da eta hausnarketarako espazio bat ere bai. Claudi Carreras komisarioak esaten zuen bezala, erakusketa bukatzen dugunean edo atatzen genean
norberak egin dezake barne irakurketa bat, esanez nora eraman gaitu gizarte garatu honek, garatua komila artean, zer galdu dugu bidean, zer galdu dugun, nola eragiten ari digu horrek gure bizitzan, eta oso datu deigarri bat. Eta da, Amazoniako 25% deforestatuta dago. 12% deforestazio gehiago ematen bada, mundu mailan kolapso bat emango da. Amazonia oianak nolabait erregulatzen duelako, urgazi eta gozoen arteko zikloa erregulatzen ditu euriak, klima, dena erregulatzen du. Orain, eguneko elkarrezketari emango diogu pasoa. Marta Diez Antsoaingo alkatearekin arituko da hizketan Xabi Alo lankidea. Antsoainen Nafarroan kultur aroa antolatu dute azaroaren 6-tik 30-era, hainbat kultura adierazpide izango dira herrian, publiko guztientzako, eta Marta Diez Antsoaingo alkatea daukagu pantailaren bestaldean hortaz hitz egiteko. Marta, ongi etorri, amaikara zer moduz? Ongi, eskerrik asko zuen gopidapenagatik. Hemen buru belarri euskarari bultzada bat emateko prest. Aipatu dugu kultura aroa, nondik sortu zen ideia egiteko Antsoainen? Egia da euskararen normalizazioa urrun dugun herrietan beharrezkoa dela, une bereziak edo momentu bereziak sortzea euskarari bultzada bat emateko, ez? Orduan, horregatik bereziki Antsoainen 2 hilabete ditugu urtean zehar, zeina euskara programazioa indartu eta handitu egiten da. Honako hau bat da, azaroan ematen dena kulturaroa, eta maiatzan egiten duguna euskararen udaberria. Eta helburua da euskararen presentzia, euskara herrian entzutea eta herritarrak erabili ahal izatea. Zer lortu nahi duzu herritarren artean, Marta, kultura aroa honekin? Zer lortu nahi dugu? Kultur eskaintza, udalaren esku dagoen enean, kultur eskaintza kalitatezkoa izan dadin, eta euskararen presentzia herrian bermatzea. Askotan ez entzuten dugun arnasgune horiek sortzea, eta hori ezagutza eta erabileraren bitartez egingo dugu. Beraz, gure esku dagoen enean programazio berezia eta indartsua antolatzen ari gara. Zer nolako harrera eduki izan du beste edizio batzuetan kultura aro honek? Ona, segun eta ze adinetan igual arrakastatsuagoa, aurrekin adibidez oso arrakastatsua izaten hori da. Helduekin, hobera eman beharreko programazioa edo partaidetza badugu, baina horari gara buru belarri, bai, esan bezala, euskarazko programazioa kalitatezkoa izan dadin, bai komunikatiboki ere, jende guztiari iristeko. Hainbat ekintza antolatu dituzue Marta hilaren 30 bitarte, ze irizpide jarraitu duzu aurtengo edizioa antolatzeko? Gu saiatu gara ahalik eta programarik zabalena eskaintzen adin guztientzat, eremu sozial guztientzat, eta hori izan da gure irizpidea. Ikusita ze urte sasoian gauden, jarduerak izan behar dira toki itxietan, beraz, liburutegian, kiroldegian, eskolan, antolatzen ditugu. Ze jarduera azpimarratuko zenuke aurtengo egitarautik? Oso pozik gaude, prestatu ditugun 10 baino gehiagoko jarduera hauetan, bereziki, hau da prestatutako triptikoa eta Antsoaindarren etxe guztietara iritsiko dena. Nik erabaki behar baldin banuke bat, izango litzateke irakurketa kolektiboarena. Aurten bada 2. edizioa egiten duguna, eta nik uste ikustarazten duela euskaratik abiatuta, elkarlanean aritzen garenean eta kolektiboki lanak egiten ditugunean,
zenolako erantzuna lortzen dugu, ez? Bereziki jarduera honetan 40 antxoaindar parte hartzen dute, non irakurketa bat egiten dugu, liburu baten irakurketa, adin ezberdinak parte hartzen dugu, musikarekin ere nahazten dugu, baina, nik uste jarduerak berak, euskalduna garela eta harrotasun horretatik jarduera berezi bat da niretzat. Hori izango da okerrez banabil, azaroaren 15ean, ez? Hala da. Irakurketa kolektiboarena, eta irakurriko da Tigrea liburua. Hori da. Pasaren urtean Printze Txikia erabaki genuen, izatea, aurten Tigrea, novela bat da, zailtasun, adin tarte guztiak irakurtzeko aukera bermatzea nahi genuen, bai txikiak, bai helduak, eta aurten izango da Tigrearen irakurketa. Eta horretaz gain hemen daukate zure triptikoa bebai, Minan Antzerkia, bertsolariak, irratsaio ere egongo da, esan bezala, publiko guztietarako ekintzak. Hori da gure intentzioa. Erakusketak adibidez gaur hasiko da eta gaur izango dugu aurkezpena Raquel Trigueroren konturatu mezuaz erakusketa, non ipuin klasikoen bitartez, gaur egun indarkeria matxista, emakumeen ahulduntzea eta bar, eta hainbat gai lantzeko edo aztertzeko aukera ematen duena. Gero Minan izango dugu bertsolariak, Ezkaba ikastetxean saio bat egingo dute ikasleekin, irakurketa, jostailuen erakusketa, eguberrietara begira edo urtean zehar egin behar ditugun opari horietan, laguntza pixka bat eskaintzen dugu erakusketa honen bitartez, hizkuntzaren aldetik, generoaren aldetik eta materialen aldetik, gurasoak ideiak berreskuratu ditzagun, ez? Ene kantaren ikuskizuna izango dugu, eta gero, ez dakizu nola tratatu bakarrizketak ere antolatu ditugu, humorezko espektakulo bat da, baina gizonen eta emakumeen arteko harremanak lantzen laguntzen gaituena. Beraz, nik uste programazioa nahiko anitza dela, eta zenolako erantzuna izaten duen herritarren gandik. Eta hori dena, Marta, esaten gabiltza euskara ardatz hartuta, ze egoeretan zaudete euskararen harira, hemen igual ez garelako askotan kontziente ez, Nafarroan bizi duzuen egoera horretaz, Antsoainen ze egoera duzu euskararekiko? Euskararekiko egindako estadistikak ematen dituzten datuak, 35% ezagutzen du osotara euskara, euskaldun osoak 19,7% da, eta euskaldun pasiboak 16%. Hori ezagutzaren aldetik. Erabilenaren aldetik jaitsi egiten gara. Ez ditugu gainera datu ofizialak, oinarritzen gara Iruñak egindako ikerketa batean, eta beraien portzentaiak ikusita gu ibiliko ginateke 3,5% edo 4%. Beraz, asko dugu irabazteko, asko dugu aurreratzeko, eta horretan ari gara buru belarri, euskaren normalizazio horretan udalak aldituen baliabide guztiak eta programazioa antolatzen. Ia kulturo aro honek ematen dio nauzpa euskarari inguru horretan, zer nolako itxaropena dituzu aurtengo edizioaren inguruan? Jendearen aldetik? Bai. Argi dago hemen Antsoainen D-ereduko eskola bat izateak lagundu egiten gaituela, eta aurrak normalean oso parte hartzaileak dira antolatzen ditugun jarduera guztietan. Beste gauza bat da, helduei begira antolatzen ditugunak, baina positiboki, lehen esan dizuedan bezala, kalitatezko programazio bat dugu mailaren gainean, eta komunikatiboki aldugun guztia egin dugu
etxe guztietara iritsi dadin eta jende guztiak jaso dezan gutxienik informazioa eta gero ja autua libre izango da. Eta hauetan zeharkara aipatu dugu, baina ze ekarpen egin dio herriari kultur aroa honek, Marta? Ekarpena, hori, euskararen normalizazio horretan guretzat oso garrantzitsua da euskararen presentzia bermatzea, ez? Euskararekiko programazioa indartu egin dugu eta horrek laguntzen du euskara herrian entzun dadin, euskaraz ikasteko jendea animatu dadin, eta azkenean borobil hori itxi dadin, ez? Eta euskararen presentzia eta zaintza hori bermatzea hori da udalaren eginkizuna ere arlo honetan. Eta zer esango genieke Antxoa Inderri eta Antxoa Gainera joateko asma dutenei kultura arloan parte hartzeko? Beso zabalik espero ditugula. Jarduera hauetara etortzen baldin badira ziur pixka bat aberatsagoak aterako direla. Kultur mailan euskara maite baldin badute, aberatsagoak aterako direla eta parte hartzera animatzen ditugula. Bat edo jarduera batean edo bestean seguro topatuko dutela gustoko duten jarduera bat. Beraz, animo, Antxoa Indarrei eta Antxoietik kanpo zatozen guztiei. Eta hemendik aurrera ze asmo? Hemendik aurrera, lanari helduko diogu, egunerokoan egiten dugun bezala, maitasunetik, gure hizkuntza maite dugu, euskara da, harrotasunez zaindu egiten dugu eta, herritarrekin batera eta eragileekin batera euskara eskaintza bat bermatzea landu egiten dugu, azken finean gure helburua euskararen presentzia bermatzea den heinean. Marta Diez, Antxoaingo alkatea, eskerrik asko tarte bat hamaikari eskaintzearren, animo kulturaro honetan eta izango dugu elkarren berri aurrerantzean ere. Bai, zuei ere eskerrik asko, gonbidapen hau luzatzeagatik. Ondo izan. Berdin. Gaurkoan, Danajan taldearen egan egiteko abesterekin emango diogu amaiera albistegiari. Gogoratu amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izanez gero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte. Egunetik egunera, dena okerrako